Beste behin Liverpoola jungatu bilaun, eta tasia hartu denun, eta nola esan ari, hotela kanpo xamarrean zehon, eta zentroa emateko, eta nik, to the heart of the city. Esan ditzen. The heart, the poeta, the heart of the city, eta parintzin. Galartzak alkainek ez dakiz zer esan nahi duen Liverpoolek. Zan laiteke gibel putzua. Gibel putzua. Gul putzua izan ba? Puo eta liver gibela. Gibel putzua. Gibel putzua. Jakin ebesa jatorre dauka, baina horrela zan daiteke. Berez egun nintzake ba, gibel putzua horta. Gibel putzua. Bero, teacher, gaur nora eraman behar gehituzu. Beijing. Peking, China. Hau, Miramon da? Italia eta hor da. Bidaia luzea daukagu. Zemat ordu egazkinez? Gutxienez Frankfurtetik-an, amaiko ordu. Amaiko ordu. Beijing. China. Zhongguo. Hori da erdi-erria. Munduaren zentrua dela, orduan, erdi-erria. Eta hori ikusi dugu Tiananmen. Tiananmen plaza, ez da? Tiananmen, bai. Han muskerrak eta armiarmak eta horrelako kontuak aipatu zen dizkigun aurreko batean. Gaur bertan Facebooken asko zabaltzen ari da txakurrei eta katuei buruzko bideo bat. Han txakurrak nola baitzen dituzten eta katuak eta gero nola saltzen dituzten. Alakori gian duzu? Txakurrik edo katurik? Behin batean, Hangzhou iriko jatetxe batean, menuan ikusi nuen. Gouro, hori da... Gouro, hori da txakurkia edo txakurrenen agia, salgai. Ez zenuen eskatu? Enintzen hausartu. Pintxo bai, baina... Pintxoa bai, baina pintxo ez. Pintxo txakurra? Bai. Pintxoa baina pintxo ez. Bueno, gainerantzean badira oso jaki goxoak ere Txinan, eta begira nola prestatzen dituzten gainera. Pato lakeado da, ez da? Bai, hori da Beijing kaoia, hori da Pekingo ate errea. Eta izugarri goxua da. Oso kruzkarria, eta gainea zure maira eramaten dute, eta gero... Txareko bera, zelo behar du, zego bian. Bai, derrela mozten dute, eta gero beste gauzekin jaten duzu, eta izugarri goxua da. Eta gainera ikusten dugu bezeroen aurrean prestatzen dutela, horrek ere ematen du konfiantza. Eta ze bezeroen aurrean? Posposik. Michael Morris! Bai. Gaina, Mikel, oker espanu, lehenengo ematen dutena da azala edo, ez da? Azala edo ematen dute? Bai, Txinan egon da. Bai, ni ondan, horta, izugarri goxoa. Kruzkaria da. Bai. Crunchy, crujiente. Crunchy. Bueno, eta Txinako arresia ere ez autuko zen duen, orduan, ez? Zer? Txinako arresia. Nora arresia. Bai, murua edo arresia, bai. Esaten duen bezain ikusgarria da. Bai, pena mehazidu. Noski, jakin oso luzea da. Gaina Txina esaten da Wangli Changcheng. Hori da 10.000 ligako arresia, murua. Muru luzea. Oso. Ez da handia, ahi esaten dute luzea dela. Changcheng. Eta arro aldaude, beraiek euren arresiaz? Lehenez, gari oin dela abidez berroki tamarute, lotxatzen ziren, gaine aintzat, Lotxatu? Bai, arresi handiaren ikurrezan opresioa, zapalkuntza. Erren kontra ziren. Hori iteko, arreneko emperadoriak Shi Huangdi, gutxi gora bera... Xe Juan? Shi Huangdi, hori da arreneko emperadoria. Azken bat bere Txina nolabait batu zuen, eta gero arazoa zeuzkan iparraldeko nomadakin, eta orduan bere soluzio bidea zen arresi luzia hartzea. Eta baina hori iteko berrezkoa zen nekazari aska ara joatea, baina inolako kanari gabe, aldu zuten moduan, eta arresi hori... Gaina zen arresia, gari hartan, arreneko arresia lurrezkoa zen. Baina hori iteko jende asko hil zen, eta hiltzean
bertan ere, bai. sartzen zituzten Lurpertu gorpuak. Horregatik, txinatarra hori hilerri luzea dela. Bueno, arresia orduan. Hierri luzea. Baina atzerritarren gatik, orduan, atzerritar asko etortzen ziren, hori ikustela, zergatik, hau, zer da, gero kontrolatu zinen, bai handia dela. Eta orain iritziz aldatu, eta orain gaur unian, arro dira. Nola esaten da arro egon edo arro sentitu? They're proud of the Great Wall. Nola jazte hori? Proud. Eta... P-R-O-U-D. They're proud. Horrela xe. Eta zoragarria nola esango benduke? Hoi, bazekio, Wonderful. Marvelous. Wonderful. Egan pixka, baina diferentzia ikasi nahi diat. Zoragarria, wonderful, baina txundigarria. Amazing. Diferentzia tinber ditu. Amazing. Wonderful eta amazing. Gaztek awesome esatun dute. Totally awesome. Gaurko programa ze izan da, wonderful o amazing. Awesome. Totally awesome. But not the latest. Not the latest. Not the latest, not the Not the last. last. Es la cosa de verdad.